Bi ordu luze iraun zuen bilerak, baina azkenean etzen adostasunik lortu. PP eta Ciudadans izan ezik Kataluniako alderdi guztiek hartu zuten parte Artur Mas presidentearen ekimenez erabakitzeko eskubideari buruzko bileran, baina desadostasunak agerian geratu ziren. PSC-ek jada esan du ez duela independentziaren bidea onartuko. El Partido Socialista de Cataluña no va a estar en ese proceso del Pacto Nacional por el Derecho a Decidir. PSC Kataluniako gobernuak bultzatu nahi duen itunean ez dela egongo ia ziurtzat ematen du Pere Navarro sozialisten idazkari nagusiak. Bere esanetan momentuz ez dira betetzen sozialistak behar dituzten baldintzak. Erabakitzeko eskubidea eta independentzia berezi behar direla uste dute sozialistek. Ziuk berriz uste du, sozialistek ezin izango diotela prozesuari ezetz esan. Lo importante es que todos hemos coincidido en la necesidad de que Cataluña pueda ejercer el derecho a decidir. Generalitateko bozeramailea pozik goi bileraren emaitzarekin, bileran galdeketaren aldeko gehiengo sendo bat dagoela argi geratu dela diote Kataluniako gobernutik. La valoración positiva, ¿no? Dokumentu bateratu bat lortzen saiatuko dira orain atzoko bileran parte hartu zuten alderdiak.